Gaur Gipuzkoa Gaurren Marta Oteiza dugu. Andoaingo Joseba eta Bakartxo eta Donostiko Swing dantza eskoletako irakaslea, beste gauza batzuen artean. Kaixo, Marta. Kaixo. Bueno, lehenengo galderarekin hasiko gara. Zenbat urte Vale. dantzazu dantza klaseak irakasten eta zer dantza estilo? Joan dela 6-7 urte hasi nintzen, nire aman dantza eskolan, eta hasi nintzen latino estiloarekin. Salsa, bachata eta merengue. Eta, pixkat, lanen hasi nintzen, esperientzia hartzen hasi nintzen, eta hortikan gutxia junitzen Madridea kizomba dantza berria ikastera. Oso berria zen garai hortan, zamazkin hemen Euskal Herrin 2 urte, eta Madridea junitzen, ikusta berzertzan eta ikastea pixkat. Eta gelditu nintzen egia esan, flipatuta egia esan. Eta asko gustatu zaiten, eta hortik aurrera, hasi nintzen pixkat bidaiatzen, Madridea gehiago juten, Bartzelonara, eta gehiago ikastera. Idanik dantzatu izan dut tangoa, eta hip-hop, urbano, eta oitako gauzak. Zein da momentu honetan gehien ikasten den dantza mota? Nere ustez, guaintxe bertan, bachata eta salsa. Eta gutxien? Gutxien, segun iguale ze edadetan hitz egiten deun. Adibidez, tangoa dantzatzen da, baino egia da gehienak helduak diala, pena bat da, egia esan. Baino, gero adibidez, gazte jende gehiago, guten da, salsa, bachata, kizomba, musikangatik imaginatzen dut. Egia da tangoa dela, jende asko lotzen du, jende helduarekin, baino ez dakar zer ikusirik egia esan. Eta, hain pixkat gaia gehiago sakonduz, zer ulertzen duzu dantzaterapia hitzarekin? Dantzaterapia hitzarekin, askontzako terapia dela. Oso ondo egiten digula gure buruan, gorputzan, azkenen, nere ustez eta nere buruan, Ni dantzatzen duten bakoitzean, gauza guztitaz azten naiz, adibidez, situazio honekin, COVID-aren situazioakin, lanian naonian, nago pentsatzen bakarrik dantzan, nire kasuan irakasten ari naizalako, baino ni kontuatzen naiz jendiak momentu oso ona pasatzen dula, eta importantea da parreitia, muitzea, burua bai ematea, azkenen dantza psikomotrizidadeakin zerikusi asko dauka, eta gauza askontzako oso ona dela. Zer uste duzu eragiten duela pertsona baten aldartean, gehiago musikak, dantzak edo bien arteko nahasketa o kombinazio bat? Nik uste gehien bat musikak, hasteko. Tabernetan baldin bat zaude, beti entzuten da, ez? Egia da, kizomba adibidez, ez dala guain nire hasi nintzen baino asko gehiago entzuten da, baino nik uste kizombarekiko apuntatzen den jendea normalean badakila zer dan. Ikusi du, eta gustatu zaio, Facebooken, gaur egun, las redes sociales. Sare sozialetan. Sare sozialetan asko ikusten da. Eta nik uste kizombarekiko, gehien bat, jende asko ikusten dula YouTubeen, edo Facebooken, Instagramen bai, baina adibidez salsara eta bachatara puntatzen dianak, badakitelako zer den, orduan dela denbora asko ikusten da eta entzuten da, eta musikarekiko gaur egun asko entzuten da, gero ez da gehiago. Kontaktu fisikoa beharrezkoa ikusten duzu dantza egiterakoan? Segun nola nahi duzun dantza ez, porque adibidez, salsa, bachata, merengue, kizomba eta tangoa parejatan dantzatzen da, baina egia da, bakarrik ere dantzatu dezakezula. Eta ezin degula pentsatu, norbait behar degula dantzateko. Adibidez, COVID-aren asuntuarekin, guaz ginen ekainean,
eta egiten genituen klase guztik bakarkakoak ziren. Eta jende asko, pues esatezun, ostras, egia da, behar dala, bai, ez? Bakarka dantzatzia, porque gero jende asko zer pentsatzen du, pues salsa eta dana beti parejatan egin behar dala, eta beste guztiak ez dula ezertako balio, baina ez da horrela. Ez da beharrezkoa nire ustez. Nola deskribatuko zenuke bikotearekin dantza egitea eta bakarrik egitea? Bakarrik egitea adibidez, gehiago konektatzen duzu zure buruarekin. Azkenen zu bakarrik zaude, zu kontrolatzen duzu zure burua, emakumeekiko, porque adibidez parejatan dantzatzen, gizona da marka ematen duna dantzatzen degunean, eta emakumeak gizonak ematen digun mugimendu hori, pues guk interpretatu behar dugu eta erantzun bat eman. Orduan, parejatan dantzatzen degunean, egia da beti pues, konexio moduko bat dagola, ez? Niretzako egia da zezula denekin izaten, hori horrela da. Baino konexio hori gertatzen denean eta oso ondo ulertzen zeanean pertsona batekin dantzan, da pasada bat. Indeskriptible. COVID virusari aurre egiteko neurri horiek direla eta moldatu behar izan dituzuela bakarkako klaseak ematen. Nola moldatu zarete? Baitu, hasiera batian ez genekin egia esan nola egin, porque inork ez zigun ezer esaten, porque egia da gure sektorea izan dela pixka aktuenetakoa egia esan. Eta, bueno, jute ginen galdezka, kiroldegia, haiek klaseak eta nola eman bartzituzten, beste eskola batzukin hitz egiten ere bai, eta azkenen erabaki genuen bakarkako klaseak itea, eta egia da nire amarekin hizketan esaten genula, aprobetxatu behar dugu momentu hau edo situazio hau, esplikatzeko gure ikaslei bakarkako lana ere oso garrantzitsua dela. Eta geroz eta hobeto dantzatu bakarka, hobeto dantzatuko dugula bikotearekin. Eta, pixkat, porque jende asko, lehen esan detena, jende asko hori ez zaiola gustatzen, ez da planteatzen, Behaiek apuntatzen dira parejatan dantzaitea eta hori bakarri nahi dute. Baina, pixkanaka batzuek ulertu dute eta beste batzuk, ez. Baina, zein godeu. Ezkenen, situazio honekin, ez da erresa. Egia da udaratik honea parejatan indegula hasi ginala dantzan, baina bakarrik bikoteakin, aldaketak egin gabe, maskariakin, hidrogelakin eta ventilazioakin eta con todas las restricciones. Beraz, momentu honetan dantzaz gozatzea zailagoa ez dela uste duzu, ez? Bai, zailagoa da, gehien bat ere gero adibidez, praktikatzeko eta hori ez degulako tokirik, ez? Sozialak deitzen diogu guk. Diala, tokiak, diskotekak, musika jartzen dutela, eta zu jutezea dantza. Eta egia da, oso zaila dala hau, hori orain egotea. Azken finen, dantzan edo sozialetan bikota aldaketa asko daude. Horregatik, klasetan ez ditugu egiten. Baina, egia da, azten jendea desberdinera da, porque jende hori ez daki lehenen hasteko zer den sozial bat, eta esplikatzen diogunean beti esaten dute, guaindikan ez dakigula dantzan, ez dakizeta, eta bakizte. Baina adibidez ja, 5-6 urte daramak egiten ikasleak, faltan botatzen dute. Porque egia da, ikasten jutezean modun, praktikatu behar dutu, eta hori oaintxe bertan ez dago. Baina, klasetan ere dantzatu daiteke, disfrutatu daiteke, situazio berri honetan. Sozial hitza erabili dezunen, zeri iten diozu erreferentzia? Tokiak
dantzatzen dantzatzen den tokiak dira sozialak. Pues adibidez, diskoteka bat bestela, ez da diskoteka bat bestela, porque diskoteka, jende asko juten da dantzatzera diskoteka da, baina, da espezifikoki, salsa, batxata, eta gizon jartzen duten tokiak, dantza tokiak. Eta, ze esango zenioke dantza latinoetan hasi nahi duen norbait, ez? Ze rekomendazio emango zenizkioke? Lasaitasunakin hartzeko, eta oain hasi behar duen edo hasiko den pertsona hori dantzan, berdina, lasaitasunakin hartzeko, eta etorriko diala momentu hobeak, dantzarekin gehiago disfrutatzeko, baino bakarka edo bikotean ere disfrutatu daitekela, eta guain ez dakaula beste tokik, baizik eta bakarrik dantza eskolak. Orduan, animatzeko. Nun kokatzen dira zuen dantza eskolak? Principalki, neramakin, Andoainen, neraman dantza eskolan, eta helbidea da Avenida Madre Candida, kale txiki. Eta gero Donostin, Swing dantza eskolan dagola Grosen. Sare soziale baduzue? Bai. Daukagu, nire aman dantza eskolan Facebooka da Eskuela de Baile Joseba Bakartxo, eta Instagrama ere bai, berdina. Eta Donostiko dantza eskolak ere bai, Eskuela de Baile Swing deitzen da. Facebooka eta Instagrama. Ados, mila esker, Marta, zure hitzak gurekin partekatzeagatik, eta, dantzaren inguruko informazio gehiago emateagatik.